Itxura barrura. Irati. A ver, ordu, erdiko kale eta Iturrioz miratu apur bat. Erdiko kale eta Iturrioz. Vale. Erdiko kale eta Iturrioz, pauso bat atzera Sofia tiratzen. Geli, Tiratu bi pauso atzera, erdiko kale eta Iturrioz. Vale, Danelen sokak tiratu apur bat. Bi pauso. Lights. Gehien. Danelen sokak beste bi pauso. Eta hori eutzi. Arizmendi eutzi. Arizmendi. Venga, haziak gaute lehenenguan. Urru apurtxo bat. Lasai, Entzun. Kontu Sofiakin trabau gani. Atxi, tiratu atzeraino Sofia. Atxi, atzeruntza. Bi pauso, bale? Urru, bi pauso. Eta Danel, beste bi. Iturrioz erdiko kale, bi pauso atzera. Tiratu Sofia, Magaztiak! Urru!